Kaixo, ni Carmele Muniategi naiz eta gaur automuleu joko dut. Kaixo, ni Lauto naiz eta gaur joko dut Station 7. Kaixo, ni Gabriel naiz eta Grandfathers Club joko dut. Kaixo, ni Egoa naiz eta bideo bat digu abestia joko dizuet.
Dana joko dut. Kaixo, nik Jago naiz eta El Cowboy abestia joko dut. Kaixo, ni Maialen naiz eta El lago de los cisnes joko dut.
I have been working on the railroad Jocodet. Kaixo, ni Olatz naiz eta Joker joko du. Kaixo, ni Olimpia naiz eta gaur piano time tripseko lehenengo estudioa joko dut. Kaixo, ni Leonor Gabaran naiz eta break free joko dut.
to be won egingo dut. Kaixo, ni Leire naiz eta Treasure from the Sea joko dut.